urte bete ditut, urte betetze potoloa eta ederra. Bai, amona, badakigu. Urte osoa eman dugu zure urte betetzea. Herriz herri, irriz irri, ospatzen. Bai, irri, kantu, dantza eta abenturak biziz. Sentitu pentsatuekin, beti elkarrekin. Eta gurekin batera, gure lagunak. Anak beto hijito zarra, kitxo barrilete, tantaka jotaka, patatari jauna, pospolin marizorgit. Denok, orain, DVD-an ikusiko gaitu zuen. Opa! Amona, zorionak! Izkerik asko! Shalala, Riki Riki, shalala, Riki Riki, Lutxan narraka, urotzarekin. Eta ez hori bakarrik, Endaian ere izan gara. Gure ikastolan. Bai, superjetak! Ez, suprefetak. Suprefetak ez omen ditu ikastolak maite. Ez omen du nahi ikastolak aztea. Hori da, eta ametxekin batera antxe izan ginen. Hoize, ikastolak nola sortu ziren ikusi eta ikasi dugu. Nola hasi diren eta nola bizi dira gaur egun aurrea begira ametxetan. Aupa, Amet! Amet, maite zaitugu! Pila, katxo papatia. Bizitzen ikasteko, euskaraz egina. Galizian ere izan gara, bertako irrien lagunekin. Kerote maiz, kerote maiz, kea tortilla bere patatas con xamón. Xamón. Bai horixe, Galizian, Kompostelan, ikastola txiki bat sortu dute. Semente du izena, hazia, Bai. txiki adalako eta loratuko delako. Bertan, galegoz, amestu, bizi, jolastu, dantza egin eta ikasi nahi dutelako. Bai. ¡Viva Galicia! Aupa! Tortilla de patatas con jamón. Kerote mais, kerote mais. Cada vez que me late un corazón. Ara, gure amonak eun urte bete ditu. Eta sudurgorriok 25. Urteak betetzea bezain importantea da abenturak bizitzea. Bai. Eta urte guztiotan bizitutako abenturen mermeladak Ze mermelada? Zertzelada? hain goxuak dira biriz mermeladak ere badirela. Arrazoi. Ba hoxe, bizitutako abenturen zerteladak ikusiko dituzue gurekin batera. Gure abenturak, kantak, dantzak eta lagunak, oraingoak eta lehengokoak, opa eta kolo, dena batera! Opa!